Euskaltelen Zuntza Max. Zuntza potentzia maximoan. Eskuratu wifi seiduen Zuntza Max. Mugikorra giga mugagabeekin eta telebista hilean 59 euroan urtebetez. Orain probatu giga simetriko bateko Zuntza Max 3 hilabetez. Kontratatu 17,40an. Siemens Energik zuzendaritza postuetatik hasiko du bere berregituratze plana. Siemens Gamesa Euskaladarra osorik erosteko asmoen berri eman eta 2 egunera egin du iragarpena Christian Brach kontseilari ordezkariak. Multinazionalaren egitura aldatuko da eta egungo zuzendaritzetan dauden 3 lanpostuetatik bat kenduko du. Berregituratzeak konpainia osoari eragingo dio eta 350 milioi euro aurreztuko ditu urtero. Neurriak Euskaladarreko zenbat langilei eragingo dien zehaztu gabe dago oraindik. Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapenerako sailak bilera bat eskatu du Siemensen zuzendaritzari. Iñigo Urkullu lehendakaria. Egiten ari gara Eusko Jaurlaritzatik, nik uste dut oraindik ere jarraitu egingo dugula aste honetan, bai Siemens Gamesarekin eta Siemens Energirekin ere bai. Espero duguna edo itxaro duguna da beraiek ere langileen ordezkaritzarekin ere hitz egin alizatea, bere asmoa zeintzuk diren azaldu egin alizateko eta nolabaiteko lasaitasuna bermatu egin alizateko. Nik ez dut besterik esango, momentuz oraindik ere hitz egiten ari garelak. Kaixo guztioi eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Maiatzak 25 ditu gaur, asteazkena da eta ekonomia gaiekin jarraituta Adegiren ohartarazpena, Adegiren arabera, irabazitarteen galerak enpleguaren suntsiketa ekarriko duelako. Azken hamarkadetako egoera zalantzazkoena eta konplexuena du Gipuzkoako ekonomiak Adegiren iritzian. Patronalak ez daki zenbat iraungo duen egoerak, baina ez du uste arazoak konjunturala denik. Ukrainako gerrak areagotu ditu kezka iturri nagusiak. Lehengaien hornidurarekin izaten ari diren arazoak eta produkzio kostuen igoeren eraginak are handiagoak dira eta hori enpresen errentagarritasunean ari da eragiten dio Adegik. Eta enplegu publikoari dagokionean aldaketak Eusko Jaurlaritzak 8.700 lanpostuko lan eskaintza publikoa onartu du datorren urterako. Eusko Jaurlaritzaren legealdi honetako erronketako bat administrazioko behin-behinekotasuna murriztearena da. Helburu horri begira, gaurko gobernu kontseiluan Euskal Autonomia Erkidegoko 2022ko lan eskaintza publikoa onartu dugu. Zehazki, administrazio orokor eta haren erakunde autonomoena, segurtasun administrazioarena eta hezkuntzarena. Halaber, Osakidetzak bere administrazio kontseiluan onartutako eskaintzaz ere informatu da gobernu kontseiluan. Guztira, 8.764 lanpostu dira. Azterketak beken izango dira irailaren 17 eta 18. Eta garraio publikoarekin lotuta aipatzekoa Gipuzkoako eta iparraldeko herritarrek berrikuntza izango dutela datorren urtetik aurrera izan ere, txartel berbera erabili ahal izango dute. Informazio gehiagoren bilagoaz Gipuzkoara, bertan dagoagulako Udan Arbeo lankidea, eguerdion Udane? Bai, eguerdion. Alaxea, Gipuzkoak eta Ipar Euskal Herriak beste urrats bat emango dute datorren urtetik aurrera beren garraio publikoa integratzeko. Gipuzkoarrek mugi txartelarekin ordaindu ahalko dute datorren urtetik aurrera Lapurdi Nafarroa beherean eta Zuberoan eta Ipar Euskal Herritarrek berriz txik-txak txartelarekin Gipuzkoan. Aipatzekoa gainera datorren uztail honetatik aurrera Ipar Euskal Herritarrek Donostia eta Irungo autobusetan txik-txak garraio txartelarekin ordaindu ahalko dutela. Gipuzkoak eta iparraldeak beste urrats bat emango dute datorren urtean beren garraio publikoa integratzeko. Gipuzkoarrek mugi txartelarekin ordaindu ahalko dute garraio publikoa Lapurdin Nafarroa berean eta Zuberoan.
Eta Ipar Euskal Herritarrek berriz txik-txak txartelarekin Gipuzkoan. Nork bere txartelarekin ordaindu ahal izango du garraio publikoa Euskal Herriko 4 lurralde horietan. Hori datorren urtetik aurrera jarriko dute martxan, baina hori baino lehenago, aste batzuk barru uztailaren 4tik aurrera, iparraldokoek aukera izango dute Donostiako eta Irungo autobusetan txik-txak garraio txartera erabiltzeko. Irun eta Hendaia arteko autobus lineetan nabarituko da gehien 2 txartelak erabili ahal izateko aukera, muga zeharkatzeko. Lerro hauetako batean ere ezin baita gaur egun mugi txartelarekin ordaindu. Gainera udako hilabeteetan Bidasoako 2 areatzen arteko zerbitzua gehitu behar da. 3. linea hori oso erabilia da eta Irundik ere igarotzen da. Gipuzkoako eta Euskal Hirigune Elkargoko mugikortasun arduradunek adierazi dute garraio publiko iraunkorra sustatu nahi dutela Bidasoaren 2 aldeetan. Ildo horretan kalkulu batzuen arabera, Hendaiako 16.000 biztanletik gora Gipuzkoarrak dira edo Gipuzkoan jaio ziren. Bidasoaren 2 aldeetako mugikortasunean duen eragin guztiarekin. Azken hamarkadan bizikletentzako mugikortasun egiturak sortu dira. Hala nola Behobiako eta Santiagoko zubiak 2 ertzetatik lotzen dituen bidegorria eta Hegobuseko 2 linea horien sorrera. Testuinguru honetan mahai gainean da Baiona eta Donostia euroeskualdearen esparruan 2 hiriburuak 50 minutu baino gutxiagoan lotuko dituen tren linea bat sortzea. Hain zuzen informazio gehiagoren bilagoaz baita ere, Baiona eta Donostia lotuko dituen tren linea bat eraikitzeko bide horretan ari direlako udane, noizko espero dira obrak hastea edota obra amaituta egotea? Bai, euroeskualdeak 2028rako jarri nahi du martxan Donostia eta Baiona lotuko dituen tren linea berria. Proiektuak mugaren 2 aldeetako, aldirietako 2 lineek erabiltzen dituzten 34 milioi bidaiariek 122 milioi bidaiari izatea ekarriko luke eta horretarako 93 milioi euroko aurrekontua aurre ikusten da. Azpiegitura honen bidez, orain dauden trenbide saren osagarritasuna bilatzen dute besteak beste. Euroeskualdeak 2028rako Donostia eta Baiona batuko dituen tren bat jarri nahi du martxan. Proiektuak mugaren 2 aldeetako aldirietako 2 lineak erabiltzen dituzten 34 milioi bidariak 122 milioira handitza ekarriko luke. Eta horretarako 93 milioiko aurrekontua izango luke. Horietatik 20 unitateak mantentzeko tailer batera bideratuko lirateke eta gainerako 63 milioiak material gurpildunera. Joan den astean euroeskualdeko agintariek aitortu zutenez, asmoa da 6 eta 10 urte bitartean tren batek Donostia eta Baiona lotu ahal izatea inolako oztoporik gabe. Euroeskualdeak aurre ikusi du ekaina amaitu baino lehen aurkeztuko dituela Hendaian Donostia Baiona trenbideak beharko dituen azpiegiturak, 2028rako martxan egon daitezkeenak. Azpiegitura honen bidez, orain dauden trenbide saren osagarritasuna ere bilatzen dute. Genekien, 3. erreia jartzen ari diren honetan, aukeretako bat hori izango zeda, hau da iparraldeko tren batek aukera izatea Donostiraino iristeko, eta horrek, biztan jartzen gaitu hain zuzen ere, Baiona eta Lapurdiko kostalde guztiaren eta Donostiaren arteko garraio publiko eskaintza nabarmen hobetzea. Muga zeharkatu beharra duten herritarrak milaka dira eta orain Bidasoaren 2 aldeetako mugikortasunan eragin handia izango du Eurohiri inguruan eraiki nahi den trenak. Son proyectos útiles para el día a día de nuestros vecinos y vecinas. Y nosotros aquí en el Bidasoa eso afortunadamente lo sabemos muy bien. Errealitate bat da, geroz eta gehiago, eurohiri bat gerala. Eta hemen dan egiten duen jende asko iparraldean bizi dela, edo ikasten duen jendea, alde batera bestera mugitzen dela, eta horrelako azpiegitura bat izateak, izugarrizko aurrera pausua suposatuko duke, ez mugikortasun metropolitanoaren ikuspegitik. Donostia eta Baiona arteko trenbide lotura hiri batetik bestera tren berean eta 50 minutu baino gutxiagoan heltzeko proiektua inoiz baino gertuago dago. Eta gaitzaldatuta udane, 2 urteren ostean bueltan izango da Zegama Aizkorri mendi maratoia, igande honetan izango da, eta 550 korrikalari arituko dira bertan, ez da, zer espero da? Pandemiak eragindako azken 2 urteetako etenaldiaren ostean bueltan izango da Zegama Aizkorri mendi zerketa. Inoizko izen emate kopururik handiena izan du
aurtengo mendi lasterketak 21. edizio honetan 550 dortsal banatu dituzte eta korrikalariek 52 kilometro baino gehiago egingo dituzte. Beste guztien gainetik izen bat nabarmenduko da Zegaman hemen Kilian Jornet Kataluniarrak. Aurreko edizioetan 9 aldiz irabazi baitu mendi lasterketa hau. Eta begi guztiak beregan jarrita izango ditu Jornet korrikalariak eta emakumeen Artegea, Ander Inarra, Oier Ariz Navarreta, Asier Larruzea eta Hasan Ait Txau veteranoa eta Euskal emakumeen artean Oiana Kortazarrez eta Oiana Azkorbebeiteaz gain, Sara Alonso gazteak ere egingo duenari begira egongo dira zale asko. Esan bezala, igande honetan ekingo diote bi urteren ostean Zegama Aizkorri mendi lasterketari, hemen atzean ikusten duzuen udaletxe parean ekingo diote lasterketari eta ondoren hemendik han atzean ikusi dezakegun Aizkorriran zabiatuko dira korrikalariak, oraintxe bertan Lainopean dugu, baina bertatik mendia bera zeharkutu ostean Zegamarantz ekingo diote berriro eta hemen amaituko da Zegamako plazan. Giro ederra izango dugu hemen Zegaman eta aurtengo ardatz nagusiak beraiek adierazi dutenez izango dira ingurumena gehiago zaintzea plastiko ahalik eta gehien murriztuz eta bestalde esfortzu handia egin dute aurtengo maratoia zuzeneko emankizunean ziurtatuz, horretarako 25 lagun izango dituzte lanean eta mundu guztian Zegama Aizkorri lasterketa ikusteko aukera izango dugu. Igandekoaren zein gelditzen gara beraz, Urdane, Arbeo, eskerrik asko gurean izategatik. Mil esker. Eta gaiz beste eginda, hezkuntza alorrean, Euskal Eskola Publikoak Arrok hezkuntza akordioaren inguruko irakurketa egin du. Gehienok galtzaile ateratzen gara. Irakaskuntza publikoak inbertsio plana behar du. Ikastetxe publiko berriak sortzea, egun ditugun azpiegiturako hobetzea, euskara indartzeko plana, hezkuntza ez formal doakoa eta beste hainbat. Hori egin beharrean, akordioak sare pribatuaren kostua aztertzeko konpromesua jaso du. Ustez, kuotekin amaitzeko. Sare pribatuko patronalek esan ohi dute, finantzazio ez nahikoan datzala kuotak kobratzea. Baina 6. ordu lektiboa, zein zerbitzuen eta jardueren prezio libreak dituzte. Hezkuntzagatiko derrigorrezko doakotasuna ondo baino beto jasota dago egungo lege araudian. Beraz, akordioaren sinatzaileek bide bat edo bestea hartu beharko dute. Kuotekin amaitu edo ez, hor dago gakoa. Eta ezen bat diru gehiago bideratuko duten esku pribatuetara. Eta jarraian nazioartera begira jarriko gara, Asier Blas dugu pantaiaren beste aldean, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Politika arloko zuzendaria da bera, eguerdion? Eixo, eguerdion. Esan dugu nazioartera begira, Ameriketako Estatu Batuetara begira jarri bergara, lehenik eta behin izan ere berria izan da, Texasen beste tiroketa bat izan dela, aurreko astean Buffalon beste tiroketa bat ere izan zen, arrasista, urte honetan zehar dagoeneko 200 tiroketa baino gehiago izan dira, eta Joe Bidenek adierazpenak egin ditu, esanez armen lobia eten egin behar dela, hortxe jarri du fokua, zuk zein irakurketa egingo zenuke? Bueno, egia da armen lobia oso importantea dela, eta beti dagoela ere Amerikako Estatu Batuetako gizartean eztabaida hori armen erregulazioaren inguruan, ez da? Baina ez da hori bakarrik, nolabait ere Amerikako Estatu Batuak oso gizarte violentoa da, ekonomia arloan, oso gizarte violentoa da arlo sozialean, ikuste baino ez dago munduan preso gehien dituen herrialdea dela, eta adibidez beltzen kasuan gizonezkoen artean 2tik 1 gartzelatik pasatzen da bere bizitza osoan zehar, eta gero osasun arloan badakigu osasun publikorik eraginkorrik ez dagoela, eta alde horretatik ere azken aste hauetan entzuten ari gara dagoen arazoa esne formularekin, ez da, ume txikientzako esnearekin, eta nola hor gabezia handia sortzen ari dira, joaten baldin bara lotzen Amerikako Estatu Batuetako gizartean topatu ditzazkegun agertoki violentok asko dira, violentzia normalizatuta dago, eta violentzia horren esangura muturrekoena da
maiz gertatzen diren tiroketa hauek. Askotan, gure hedabideetara iristen direnean, izaten da, horrelako tiroketek jende asko hil dutelako edo hiriburuetan gertatzen delako, baina hiriburuetatik kanpo, zuk aipatu bezalaxe, orain arte 200 tiroketa egon dira urte hasi denetik, eta tristea bada ere, nik uste hor eginoketa da jendarte horretan dagoen arazo strukturala biolentzia hori dagokionean. Ukrainara ere jo behar dugu, izan ere azken egunotako albiste izan da, ez da Mariupolgo altzairutegiko Ukrainar soldaduek amore eman dutela, berri hori hobeto ezagutzeko edo horren atzean zer dagoen hobeto ezagutzeko galdetuko dizugu, ez zer gertatu den eta zer suposatzen duen honek? Bueno, zer gertatu da nahiko garbi dago, ez da? Beste gauza da hedabideek saltzen saiatu direna, batez ere Kiefek emaniko adierazpenen bozgorailu gisa erabilita, eta Kiefek egin duena da propaganda pixka bat, edo propaganda asko, ez da? Garbi dago errenditu egin direla, amore eman dute, eta atera dira, espero zitekeen, ze denbora kontua baino etzan. Oso simbolikoa da, batez ere, erresistentziaren simbolo bilakatu dituztelako azkeneko asteetan, eta, ikusi dugu nola bukatuan, espero zitekeen, eta badirudi ere oro har gerra beste fase batetan sartu dela, eta momentu honetan Errusiari hasieran oso gaizki joan baldin bazitzaion, badirudi orain oso ondo doakiola, eta horrek egiten duena da, mendebaldeko hedabidetatik zabaltzen den propaganda, hasieratik zabaltzen da propaganda bai Moskun, bai eta mendebaldean, baina mendebaldeko askotan ez dugu asko ikusten edo ez dugu asko detektatzen, eta oraingoan oso agerikoa danez, errazago detektatzen dugu noski. Bertan zeudenek, Mariupolgo altzairutegi horretan zeudenek, zen nolako lotura zuten Azov batalloi neonazioarekin? Horietako asko Azov batalloikoak ziren. Azov batalloia 2014ean Ukrainako gobernuak berreskuratzen duenean Mariupol, Donbaseko hegoaldean, han gelditzen da Azov batalloia, nagusikian jartzen du bere basea, eta bere helburuetako batetzan bakarrik kontrol militarra, oso importantea zana ere bai, baizik eta nolabait ere garbiketa ideologiko politikoa egitea, ez da, Mariupolen gehiengoa esango dugu kako txartean, ez da horrela, baina Errusia zalea zan edo, ez da. Eta sezesio referendumean gehiengoak ere independentziaren alde bozkatu zuen Mariupolen. Orduan nolabait ere Azov batalloiak bete duen papera Mariupolen oso bortitza izan da azkeneko urteetan, eta gero bueltan Errusiak egin duenean inbasio hori tokatu zaio borroka horretan protagonismo berezia izatea Errusiar inbasio horren kontra. Eta Ukrainako gerrak ekarri duen beste ondoretako bat da, Suediak eta Finlandiak igorri dutela NATOn sartzeko eskaera ofiziala dagoeneko. Momentuz ez da aurrera aterako Turkiak ezezkoa eman duelako, baina espero dute negoziazioekin aste gutxi barru egoera aldatzea. Zer suposatu dezake honek nazioarteko hegemoniaren borroka horretan? Garbi dagoena da, eskaladak jarraitzen duela. Gatazka honek daukan dimentsio lazgarriena da Ukrainan gertatzen ari dena, baina gero badauka nazioarteko dimentsio bat, eta dimentsio horretan Finlandia eta Suedia hor sartzeak, NATOn sartzeak, esan nahi dena da, tensioaren gorakadak jarraituko duela. Eta hori da benetan preokupanteena, ez da? Tensio gorakada honetan, segurenik itxaron genezakena da Errusiak bestelako erantzun bat ematea, aurreratu du litekena dela zenbait base militar irikitzea Finlandiarekin duen muga horretan, eta beraz, guzti honek adierazten diguna da, egoera baretzetik urrun dagoela, eta alde horretatik, egoera oso arriskutsuan gaudela nazioartean. Ikusiko dugu azkenean zagertatzen, egia da hor Turkiak esan duela oraingoz blokeatu egingo duela, Kroaziak ere, aurreratu blokeatzeko borondate izan dezakela, gertatzen da hor presidentea eta lehen ministroaren artean gatazka badagoela, eta zein baino nork inposatuko duen bere iritzia ikusteko dago, ze presidentea blokeatzenen alde dago eta lehen ministroa ez blokeatzenen alde. Azken batetan Kroaziak eta Turkiak nahi dutena guzti honekin da, edozein kasutan da, beraien
barne politikarako edo beraien interesetarako nolabaiteko onurak lortzea Finlandia eta Suediaren sarrera erraztearen truke. Baina, adi jarraituko dugu ea nola maitzen duen gaiak. Asier Blas, mila esker gaurkoan gako guzti hauek emateagatik. Zuei, agur. Eta nazioarteko gaiekin jarraituko dugu, oraingo honetan Hego eta Latinoamerikara begira jarriko gara. Bero Satrustegi kazetariarekin bat egingo dugu zuzenean, eguerdion, Bero? Eguerdion. Igandean ospatuko dira Kolonbiako hauteskunde presidentzialak. Gustavo Petro, Ezkerreko buruzagiaren 3. saiakera izango da presidentziara heltzeko. Inkeste guztien arabera bera da gaidentzen ari dena, baina dagoeneko irregulartasun batzuk ere antzeman dira prozesuan. Bai, azken inkesteen arabera Petroren taldeak irabaziko lituzke igandeko hauteskundeak. Horrela, gertatzen bada lehen aldiz Kolonbian Ezkerrak gobernatuko du. Bakearen alde, irmoki lan eginen dutela adierazi dute, eta aldi berean ustelkeriarekin bukatzeko apustua egin dute. Bi ardatz horietan jarri dute fokua. Aitzitik, zuk adierazi bezala, irregulartasun salaketak egon dira. Kasu honetan antza, enpresariek langileak presionatu nahi izan dituzte Petroren aurka bozka dezaten edo zuzenean bozkatzera joan ez daitezen. Beste enpresari batzuek instalazioak itxiko dituzela adierazi dute hautagai jakin batek bozak irabazten baldin baditu. Gertaera hauek salatu egin dira eta hauteskunde behaketarako misioak delituzko ekintzatzat jo ditu. Ikusiko da ea zer gertatzen den igandeko hauteskunde horietan, kolokan ere egon daitezkelako hedabideen arabera. Mexikora begira ere jarriko gara, izan ere bortxasko desagertzearen aurkako batzordeak Mexikori buruzko txosten sendo bat argitaratu berri du, eta ondorioak oso latzak dira, 1.000 desagertu daudela, 52.000 gorpu identifikatu gabe, eta gainera desagertze kasu horietatik soilik 35 amaitu direla epaiketa batekin. Bai, horiexek dira gobernazio idazkaritzaren menpeko batzorde ofizialak eman dituen datuak. Honek esan nahi du, benetako kopurua asko altuagoa izan daitekela familia guztiek ez dituztelako desagerpenak salatzen. Egoerari aurre egiteko, edo hobeki esan da, egoera errotik aldatzen hasteko, Nazio Batuen erakundearen nahitaezko desagertzen aurkako batzordeak, Mexikoko gobernuari neurriak lehenbailen arditzan eskatu dio. 100.000 desagerpen baino gehiagotik, zuk esan bezala, 35 besterik ez dira epaitu. Nazio Batuen erakundeak giza eskubideen urraketa larri horiek ekiditeko laguntzeko konpromisoa adierazi du eta egoerari aurre egiten lagunduko dioten ikerketa eraginkorrak sustatu nahi dituzte horrela. Eta ordutik, Txilen konstituzio berriaren ibilbidearekin aurrera jarraitzen dute, zirriborroa dagoeneko idatzita, eta eskubide sozialean, berdintasunean, eta baita ere, jatorrizko herrien aitortzan jarri dute arreta, beraz, zer espero daiteke? Bai, herri indigenen ordezkariek historikoa dela esan dute. Jatorrizko herrien aitortza konstituzio berriaren zirriborroan aintzat hartu dutelako. Txalo artean onartu dute jatorrizko herrien lurralde eta baliabideetarako eskubidea. Artikulu honek eta Boric presidentearen hitzetan jatorrizko herrien erreparaziorako mekanismo bat jarriko du martxan. Rosa Catrileo Mapuchen ordezkariak konponbiderako ezinbestekoa den pausua dela aldarrikatu du gainera. Aldeko ahotsak bai, baino baita kontrakoak ere, oposizioko Bernardo Fontainek desadostasuna adierazi du eta esan du ez duela ulertzen zergatik aitortu behar zaien jabetza berezia. Puntu honetan, esan dugu baliabideen erabilera ere arautuko dela, eta Piñeraren gobernuan ogasun ministro zenak hori oso zaila izanen dela, esan du enpresa askok bertatik ustiatzen dituztelako lehen gaiak, eta hori da arazoa, indigenen lurraldeetatik lortzen dituzte, eta horregatik Mapuchen estatuaren eta enpresen arteko tentsioa eta gatazkak areagotu egin dira. Orokorrean baina, giza eskubideen identitatearen aitortzan, generoaren eta berdintasunaren alorrean pausu garrantzitsuak eman nahi dituen konstituzioa sortu nahi da, eta zirriborroa egon badago, eta irailaren 4an bozkatzeko aukera izanen dute herritarrek. Gertutik jarraituko dugu Txileko konstituzio berri horren prozesua ere. Bero Satrustegi, mila esker beste bingurean izateagatik. Bai, zuei eskerrik asko.
Eta gurera itzulita, kirol alorrean Marcelino García Toralek ez du atletik entrenatzen jarraituko. Agur horrekin utziko zaituztego eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan izan ere, gurekin izango dugulako Iker Casanova, EH Bilduko legebiltzarkidea ekonomia gaiei heltzeko. Orain arte. Tras valorar los pros y las contras, ha llegado el momento de dar un paso al lado y cerrar una bonita historia. Estamos orgullosos de haber disfrutado del privilegio de entrenar al Athletic Club. Ha llegado el momento de dar las gracias y decir adiós.
Legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Iker Casanova, EH Bilduko legebiltzarkidea. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Ekonomia gaiei helduko diogu lehenik eta behin, hain zuzen, lehen gaien prezioak eta kostuaen igoeraz kezkatuta agertu dira bai Adegi, bai Confebask, diotenez errentagarritasuna galtzen ari dira, eta honek enplegu arriskuan egotea ekar dezake. Datozen urteetan lan esku falta egongo dela aurre ikusten dute, baina egoera guzti honetan baita ere esate dute soldaten igoera hori ez dela momentuz posible. Ez dakit zein irakurketa egiten duzun egoeraz? Bueno, ez gaitu harritzen patronalak esatea soldata igoera ez dela momentu enten posible, patronalen ustez inoiz ez delako momentua soldatak igotzeko, gauzak ondo juten ari direnean, azkundea ez zapuzteko eta gauzak gaizki daudenean, gauzak gaizki daudelako. Orduan argi dago, bereintzat inoiz ez dela momentu egokia, baina argi daukaguna da berriro beste krisi baten aurrean kokatzen ari garela. Krisi honen da, krisi orokor baten, multikrisi orokor baten azken manifestazioa, eta argi daukaguna da, edo zein testu inguruan gu patronalaren kontran esaten duguna da, blindatu egin behar dela jendearen erosmen ahalmena eta jendearen gaitasuna bizitzatin bat eukitzeko, eta gaur-gaurkoz diru iturri nagusia jende gehienentzat bere soldata da, eta ezin dugu permititu soldatak ahultzea, eta jendearen bizitza kalitatea kaltetzea. Beraz, guk ez dugu esango ze unekoetan igo egin behar diren, hori langileek euren ordezkaritzaren bidez, negoziazio kolektiboan aldarrikatuko dute, baina guk argi daukagu besteak beste soldatak mantentzea eta inflazioaren azpitik ez gelditzea funtsezkoa delako. Baina, esaten dute rentagarritasuna galtzen ari direla, lehiakortasuna ere kolokan dagoela, hori zebera esaten zuen baita ere Zedarriaren foroak ateratako azken txostenak. Analizi hori non ikusten duzu zuek? Bueno, guk uste dugu euskal ekonomia erronka handien aurrean dagoela, hori argi dago, baina agian ez dugu azterketa edo ondorio berdinetara ailegatzen, ez? Uste dugu erronka garrantzitsuen aurrean gaudela, munduan gauza asko aldatzen ari direlako, transizio potenteak emoten ari direlako, aldaketa geopolitikoak emoten ari direlako, eta gu ados gaude horren aurrean herri bezala erantzun bat emoteko beharrean gaudela. Gertatzen dena da, hortik abiatuta, bakoitzak bere proposamenak plazaratzen dituena. Zedarriakeko proposamenak nahiko eskuindarrak eta liberalak dira, eta EH Bildukoak aldiz aurrerako jauak dira. Baina gauza batean bintzat, ados gaude, bide gurutze historiko batean gaude, ezin daukatu mundua aldatzera dijoala, eta gu gure partetik argi daukagu gure ehun produktiboa egokitu egin behar dela, modernizatu egin behar dela, sozialagoa eta ekologikoa bihurtu egin behar dela, eta hortarako funtsezkoa dela lidergo publiko bat. Hau da, gauzak ez dira berez gertatuko, liberalismoaren esku ikustezina ez da existitzen, ez da ikusten ez delako existitzen, eta sistema usten badugu bere kabuz funtzionatzen, azkenean desorekak handituko dira, eta ondorioak izango dira gaur mundu mailan ikusten ari garen desordena, planetaren arriskua eta bar luze bat. Beraz, uste dugu lidergo publikoa egon behar duela gure ekonomia gaurkotzeko eta sozialagoa bihurtzeko. Hortan, ados gaude. Oinarrian beraz, analizi horretan ados zaudete EH Bildutik. Dena den, polemikoa izan da txostena, lehendakaria ez dagoelako ados, ez dakit zergaitik uste duzuen gertatu dela ikamika hori. Bueno, arrazoi ezberdinengatik, lehenengo eta behin uste dut PNV oso urduri dagoela, besteak beste EH Bilduren hazkundearekin eta presentzia sozialarekin eta alternatibaren itxura hartzen ari delako oso azkar. Eta, urduritasun testu inguru honetan gertatzen da azterketa honen aurkezpena. Eta ni metafora batekin azalduko nuke zer gertatu den, ez? Zedarriakek oiukatu dena montontan da EH Bildu aspaldi oiukatzen ari den, hau da, erregea biluzik dago. Beraiek erregea biluzik dagoela esaten dute, guk ere aspaldi esaten dugu erregea biluzik dagoela, baina argi dago bakoitza jantzkera ezberdin batekin jantzi nahi duela, ez? Baina herri honetan, eskerreko kritikak, sindikatuenak edo EH Bildurenak, PNV nolabait amortizatuta dauzka, edo bentsat badaki horren aurrean defendatzen eta ohituta dago, baina orain etorri da impugnazioa, justu propiotzat hartzen duen esparru batetik, ez? Eta hori ere traizio moduan hartu dute. Egia da, PNV-entzat oso larria da, egiten dizkion kritika sozialetatik aparte, orain gestio arloan ere, beraien sokakoek ere, gauzak zalantzan jartzen hasten badira, ez? Herri honetan egia da
kakotzen artean PNV-ri dana barkatu egin zaiola, ekonomia kontuetan trebeak zielako eta horri esker hain ondo geundelako eta bar, ez? Eta, bueno, hauek esaten dutena da, azken finean hori ez dela horrela, hemen gure ekonomia sendotasun historiko batzu badaude, eta horregatik Euskal Herria, beste inguruko zonaldean baino beto dagoela, baina hori ez dela lidergo publikoaten ondorioa, hori ez dela politiko publikoen ondorioa, eta are gehiago, politika publiko egokien ezean, dauzkagun abantaiorik desagertuko direla. Orduan, nik uste dut faktore askoren ondorioz PNV-ren erantzun pizkat zakarra eta urduritasunetik abiatuta, ez? Behin txosten hori eginda, behin analizi hori eginda, Zedarriak proposamena ere luzatu du, esan duzue dagoeneko ez da dutela bat ere adoze proposatuarekin, esan ere Madrilera begira jarri dira, Madrilgo fiskalitateari begira. Gaur egune hemen dugunarekin alderatuta, zein da aldea? Aldea oso, politika eta ekonomian batzutan gauzak azaltzeko zaila dira eta bestetan oso errazak. Aldea da Madrilen aberatzek zerga gutxiago ordaintzen dutela. Eta hori ez da Neronek esaten dudan gauza bat, baizik eta Zedarriaken txostenean bertan jasotzen den baieztapen bat. Beraiek egiten dute kuadro bat eta errenta tramoen arabera esaten dute non ordaintzen den gehiago eta non gutxiago Madrilekin alderatuta. Eta 20.000 eurotik 70.000 euro bitartean urteko diru zarren tarte horretan, hemen Madrilen baino gutxiago ordaintzen da. Esan edo, klase hartain famatu horrek, hemen Euskal Herrian edo EAen behintzat, Madrilen baino zerga gutxiago ordaintzen dituela. Nork ordaintzen ditu zerga gehiago hemen Madrilen baino? Aberatzak, 70.000, 80.000, 100.000 eurotik gora ordaintzen dutenek, hau da, aberatzek. Orduan guk uste dugu oso injustua dela egiten duten planteamendua aberatzei zergak jeisteko justu momentu honetan behar dugunean da kontrakoa, hau da, alekin berezi bat egitea, reforma fiskal aurrerakoi bat egiteko, diru sarrera publikoak handitzeko eta sarrera berri hoiekin zerbitzu gehiago egiteko eta baita ere planteatzen genituen erronka aurre egiteko politika publikoa finanziatzea. Ez da, zergak ez dira zoik zerbitzu publikoak emoteko funtsezkoak eta ezinbestekoak direla. Baita ere ekonomia dinamizatzeko eta baita ere enpresak laguntzeko, ikerkuntza eta garapenean edo unibertsitate potente bat garatzen eta bar. Orduan zergen bidez eta diru bilketaren bidez ere ekonomia eraginkorragoa bihurtu daiteke. Enplegu suntziketaz ari garela, ezkerraldea Bizkaian izan da industrializazioaren motorra urte luzeetan zehar, baina dagoeneko argazkia oso besterakoa da. Bai, eta, akizunez ni bertakoa izan da, urte asko daramatzat, ez ni bakarri, baina Bilduren beste kideekin batera, egoera hori salatzen eta buelta emoten saiatzen, ez? Ezkerraldea ez da zoik garai batean Euskal Herriko motorra izan zela, ezik eta motorra izateko diseinatu egin zela ikuspuntu guztietatik, osatu egin zen zerbitzua emoteko industria eredu bati, ez? Eta osatu esan egenean, dana baldintzatu zuen, bai ingurumena, baita ere perspektiba demografikoa, etorkin pilo bat etorri ziren, hirigintza eta bar, dana zegoen eredu industrial baten zerbitzuan eta hori desagertu zen duela lau hamarkada eta zoritxarrez instituzioak ez dira gai izan eredu berritu bati bide emoteko. Eta, guk uste dugu hori nahikoa dela, hamarkadazko gertatu direla, eta kontua ez da simbolikoa industriaren galera, baizik eta ondorioak izan direla ezkerraldean prekarizazioa, pobrezia eta arazoak Euskal Herrikoa handiena direla, eta beraz uste dugu badela garaia horri erantzun sendo bat emoteko. Horri tiraka ez, horren hildotik aurkeztu berri duzue ezkerraldea gara, dinamika, zertan datza? Ezkerraldea gara dinamika da, hain zuzen ere, azken urteotan instituzioek egin ez dutena egiteko saiakera bat. EH Bildu ez da instituzio bat, ez dauzka instituzio bate dauzkan baliabideak, baina eta guztiz ere gure barne indarrak aktibatu egin ditugu, emaitza positiboekin momentuz, prozeso bat egiteko eta alternatiba integral bat eraikitzeko. Prozesoak bi fase izango ditu, lehenengo fasea entzuketa eta elkarrizketa ariketa bat izango da, ezkerraldeko gizartetan, bere eragile sozialen bidez, eta bigarren fasea izango da, lehenengo fase honetan jasotzen den informazio eta ekarpen guztien sintesia plan integral bat egiteko ezkerraldea suspertzeko. Dagoeneko lehenengo fasetan murgilduta gaude, hasita gaude, ezkerraldeko 200 eragile sozial ezberdinekin hitz egiteko asmoa daukagu, eta gero, udaran bueltan bigarren faseari ekingo diogu eta saiatuko gara forma emoten ekarpen guztiei. Aurreko urtean Eusko Jaurlaritzak eginiko plan industrialari buruz zer iritzi duzu orduan? Ez dela nahikoa izan?
Bai, eskerra, Euskal Herria Bildu duela 7 urte legebiltzarrean proposatu zuen ekimen berritzaile bat, garai hortan bentsat, ponentzia bat egitea legebiltzarrean eskerraldeko egoera aztertzeko eta plan integral baterako neurriak proposatzeko. Egia da, ibilbide oso luze bat edukizuela, legealdi bat baino gehiago eraman zuen lana burutzea eta proposamenak egitea, baina azkenean oso lan emankorra izan zen eta legebiltzarra proposatu zituen nagusiki bi gauza, alde batetik talka plan bat egitea, eskerraldea suspertzeko, eta beste aldetik plan estrategiko bat. Talka plana zen berehalako neurri sorta bat, premiazko erantzun batzuk emoteko, baina plan estrategikoak eskatzen zuena zen begirada luzeago bat, ikuspegi zabalago bat, eta dauden arazo guzti, bere dimensio guztietan, konponbide bat emoteko proposamen zehatzagoak. Eta gainera eskatzen genuen plan estrategiko hori egitea parte hartze prozesu baten bidez, hau da, beti gora. Esan behar dugu plan hori, plan estrategikoa iaz aurkeztu zela, aldundiari egokitu zitzaioela forma emotea eta aurkeztea, baina plan horrek azken finean proposatzen diguna zoik dira 6 proiektu traktore bat eskerralderako eta oso urrun dago integraltasun batetik. Beraz, guk plan horren bi gabezi nagusiak konpondu nahi ditugu. Hau da, jaso genuenean gure lehenengo erantzuna izan zen erantzun kritiko bat, baina gure bigarren hausnarketa izan zen behingoz pasa gaitezen kritika horretatik ekarpen eraikitzailera eta egin dezagun instituzioek egin ez dutena. Eta bi gabezi nagusi horiek konpondu nahi ditugu, alde batetik partizipaziorik eza eta beste aldetik integraltasun falta. Eta hori da ezkerraldea gara prozesun bidez egin nahi dugun ekarpena. Adibide gisa agian jarri daiteke La Naval, Euskal Ontziola handiena. Orain erabilera industriala eta logistikoak partekatu beharko dituelako, BUPG talde belgikarrak erosi zuenetik ez. Eta gainera jakin izan dugu kultur ondare gisa ere izendatu duela Eusko Jaurlaritzak. Zein iritzi duzue? Azken galdera gai honen inguruan, gu ados gaude, ondare gisaren proposamen horrekin, are gehiago guk alegazioak egin genituen babestutako elementuak gehiago izateko. Eta gainera, babes horrek ez du oztopatzen jarduera ekonomikoa. Entzuzen guk defendatu nahi genituen itsas industriarekiko lotutako elementuak, eta hori blindatuta bermatzen genuen ere jarduera ekonomikoa horrekin lotuta egotea, garabiak edo dikeak eta barez. Orduan beraz guk egin dezakegun kritika arlo horretan da labur gelditu direla babestutako elementu kopurua. Baina zuk aipatuzun beste kontu hori, ontziolaren desagerpenaren prozesua, benetan esan behar dugu, ez dakit nola definitu, via crucis bada, porque ematen den urratz bakoitzea mingarria zuertatzen da. Jaurlaritzak hasieratik aukerak zeuzkan gauzak beste era batean egiteko. Eta egin izan balu, gaur La Naval irekita egongo zen eta ontziak egiten gaina, azken hilabetotan gertatutakoarekin, adibidez, gasaren garraioaren inguruan, itsasontzien beharra handitu egin da, orduan perspektibak oso onak ziren. Dagoeneko itxi zenean lanak enkarguak egon bat zeuden, gertatzen dela kudeaketa arazoengatik kontu ekonomikoak gaizki zeudela, baina arazoa zen lan falta. Jaurlaritzak aukera zeukan reskatatzeko La Naval gaizki zegoenean, La Naval erosteko publikotik edo tresna publiko-pribatu batetik, ez zuen egin, uko egin zion egitari. Gainera, hartzeko dun lehiaketan sartu zenean, likidazio horretan parte hartzeko eta lurraldeak erosteko aukera ere bazukan eta uko egin zion, eta azkenean etorri zen norbait badirudi gu baino azkarragoa zena, belga bat, eta belgiarrak erosi zuen oso kantitate gure ustez bajuan eta azkenean jaunta jabe da. Eta gu jakin badakigu desmantelamendu prozesua hasi dela eta dagoeneko oso zaila dela gure ustez itzuli ezina egindako kaltea desegin direlako ontzigintzan aritzeko ezinbestekoa zen hainbat elementu eta tresneria. Beraz, oso tristea da gertatu dena eta oso ilustratiboa gobernu honen erantzunkizun ezaz, bai ezkerraldearekin eta baita ere politika industrial proaktibo batekin. Externalizazioaz ari garela beste berri bat, egunotan, Siemens Energiak aurkeztu duela Siemens Gamesa bere ganatzeko eskaintza publikoa, dirudienez irailean izango dena, zer suposatuko du honek euskal ekonomiarentzat? Suposatuko du, enplegu gutxiago egongo dela, inbertsio gutxiago egongo direla, eta baita ere energia berriztagarrien arloan geneukan tresnarik eraginkorrena gure kontroletik kanpo gelditzen dela, eta Euskal Herriaren onura ez dela egongo enpresa horren lehentasunen artean inolaz ere.
Orduan galera importantea da, eta zoritxarrez, hau iragarrita zegoen, hau hasieratik ohartarazi genuen Gamesa eta Siemensen arteko fusioa zela benetan fusio bat, baizik eta absortzio bat izango zela, Siemensek hartuko zituela erabakiak, gu salatu genuen absortzioaren momentuan, eta Jaurlaritzak ez dugun hori ona zela Euskal Industriarentzat, salatu genuen lehenengo kaleratzeak eta lehenengo lantegien itxiera etorri zenean, eta esan genuen bazela momentua parte hartze publikoa egoteko prozesu hori neutralizatzeko, eta kasurik ere ez ziguten egin, eta bueno, ez dakit konsueloa den, baina arrazoia genuken eta aurreikusi egin genuen. Hori ez da oso azkarra ginelako, hori da aurreikusgarria zelako gertatuko zena, eta berriro ere, kasu honetan Jaurlaritzak uko egin zion, Euskaltelekin egin zuen moduan, beren erantzukizuna betetzeko eta Euskal Herrientzat estrategikoak diren enpresaren herri honekiko lotura babesteko. Dena den Eusko Jaurlaritzatik kezka agertu dute egoerarekiko, esaten dute bilera bat bilatzen ari direla enpresarekin, garaiz alda egoera iraultzeko? Maila batzuetan bai eta bestetan ez. Beti bizitzan baikorra izan behar da, baina baikortasuna eta beste haitzukeria. Argi dago urrat batzuk itzuli ezinak direla eta kaleratzea egongo direla, enplegu gutxi egongo direla eta enpresa berriaren mentalidadea edo erabakigunea ez dela egongo Euskal Herrian eta Euskal Herriari begira ere ez. Orduan gauza horiek galduta daude. Beste gauza da, herri bezala, artikulatu behar dugula tresnak, langileekin batera eta instituzioetatik eta bakoitzak dagokion tokitik, enpleguaren txuntxipena ahalik eta gutxiena izateko eta enpresaren lotura herri honekiko ahalik eta handiena izateko, baina jakin da, ja abiapuntua dela, hori asko ahulduko dela eta ahulduko dela gauzak ez delako egin berzin moduan instituzio publikoen partetik. Nola ulertzen duzu beraz euren jarrera diru publiko zornitutako eta baita ere lurraldarekin lotura handia duten enpresa horiek kanpora bideratzea? Bueno, guk uste dugu Jaurlaritzak momentu honetan ez daukala politika industrial aktiborik uste duelako hori ez dela existitu behar. Hori azalpen ideologikoa dauka, liberalismotik pentsatzen dute ekonomia autoantolatzen dela eta beraz enpresarioek erabakitzen dela enpresa munduan zer gertatzen den eta zer ez eta gobernuaren papera askotan aipatzen duenean edo loreak botatzen dizkenean bere politika industrialari egiten duena da laguntzak emotea, laguntza asko gainera, hainbat arlotan, enpresak aurrera emateko, ikerkuntza eta garapenerako ataletan, baina hori ondo dago, baina guk Jaurlaritzari eskatzen dioguna da, are gehiago, hasieran aipatzen genuen, hemen ikuspegi estrategiko egon behar duela, hemen definitu behar ditugu, ze sektoren alde egiten dugun apostua, hemen erabaki behar dugu, nola bermatzen dugu enpresa importanteenen errotzea eta lotura lurraldearekin eta bar, ez da nola aurrera egingo diogun transizio digitalari, transizio energetikoari, nola egingo dugu hori guztia perspektiba sozial batetik eta langileen ongizatea lehentasuna izan da, eta barru zebat hori da politiko industrial bat herri perspektibatik, baina hori gaur egun ez da existitzen PNV uste delako hori ez dela bidea. Fokua handituta, orokortua da, ez? Azken urteotan Euskal Herri osoan langabezia, prekaritatea, pobretze orokortuaz ere hitz egin dezakegu prezioen igoera horrekin. Zein neurri hartu beharko lirateke? Eusko Legebiltzarrean hartutako neurriek egoera iraultzeko haina pisua dute? Bueno, egia da, galdera oso zabala da eta lehen aipatzen genuen konplexidade horren baitan, erantzunak ere anitzak eta konplejoak izan beharko dira. Egia da gu lanean ari gara, ez dakite erantzun guztia dauzkagun, uste dut ezetz, baina bintza saiatzen ari gara arlo ezberdinetatik erantzunak proposatzen. Zuk aipatzen zenuen prezioen gorakada eta horren aurrean adibidez Euskal Herria Bilduk 5 neurri, berehalako neurri planteatu ditu, alde batetik soldata minimoa egokitzea gure bizitza mailari, beste aldetik Legebiltzarrak eta instituzio publikoetatik bultzatzea negoziazio kolektiboaren bidez soldaten igoera orokor bat konpensatzeko inflazioaren igoera, beste aldetik zerbitzu publikoak indartzea, uste dugu jendearentzat ere, nolabaiteko sostengua suposatzen duelako, publikotik hainbat behar azetzen baldin badira, hori zure poltsikotik ez duzulako egin behar, eta baita ere, pentsatzen dugu, kaltetutako sektorei, eta neurri batean populazio osoari neurri kompensatoriak eta diru laguntza zuzenak eman behar zaizkiola, eta azken finean, horri guztiari aurre egiteko, uste dugu, reforma fiskal bat plantatu behar dela. Hori, zoik, inflazioari dagokienez, dimensio zabalagoa daukate hainbat neurri, baina zoiek krisi inflazionaria honi aurre egiteko, baina horrekin batera argi daukagu,
eta behin eta berri errepikatu behar dugula, bide gurutze historiko batean gaudela mundu mailan, gauzak egiteko modu aldatzen ari dira, epizentro geopolitikoak aldatzen ari eta baita ere ekonomikoak, eta oso adi egon behar dugu, gaur-gaurkoz daukagun indar industriala eta indar ekonomikoa gaurkotzeko eta erronka horiei aurre egiteko eta horren inguruan aukerak izateko gizarte justuago bat eraikitzeko. Orduan momentu oso garrantzitsua da eta espero dugu denon artean, behintzat EH Bilduren partetik, borondatea eta proposamena mahai gainean jartzea jokoan dagoena ez delako makala. Azken galdera, argindarraren prezioarekin lotuta izan ere kezka iturri izan da, azken hilabeteotan herritar asko eta askorentzako, azkenean Madrilek onartu du prezioa mugatzea, gasari tope bate jarrita, urte baterako neurria, zer deritzozue? Guk uste dugu hau dela eta izan da pizkat elkarrizketaren leitmotifa, mundu mailan ematen ari aldaketaren beste adierazpen bat, energia krisia, krisi ekologikoa, planetaren baliabideen agorpena eta abar, orduan horren aurrean ere nik uste dut epe laburreko neurriak hartu behar direla, baina baita ere begirada luzeago batekin aritu behar garela. Argi dago, transizio energetikoa egin behar dela eta transizio energetiko horrek eduki behar ditu bi zutabe. Oain badirudi mundu guztiak onartzen duela transizio energetikoa egin nahi duela, baina batzuk nahi dutena da oraingo monopolio edo oligopolioaren enpresek energia ekoiztea era sostenigarriago batean. Guk pensatzen dugu energia ekoiztu egin behar dela beste era batean, energia berriztagarrien bidez, baina baita ere enpresen jabegoa eta propietatea eta elektrizitatea eta orokorrean energia nola komerzializatzen denaren inguruan eztabaida ireki egin behar dela parte hartze publikoa handiagoa egoteko azken finean oinarrizko zerbitzu bat dena ez izateko espekulazioaren objektua. Eta hori esan nahi nuen perspektiba estrategiko batean, epe laburrean Espainiako gobernuaren jarrerak gai honetan, beste gai askotan esaten dugun moduan, bada edo nahita ezin, edo bai baina, azken finean, urrats batzuk eman dira, egia da, Espainiako gobernuak ere ez dituela eskuduntza guztiak nahi duena egiteko, baina argi dagoena da, elektrizitatea eta energia orokorrean jendearen bizitzarentzat oinarrizko elementua dela eta oinarrizko elementuak bermatuak egon behar dira eta irisgarritasuna edo horren erabilpena eskubidea bezala tratatua izan behar duela. Hortik abiatuta uste dugu neurri ausartagoa behar direla eta ezin badira hartu perspektiba egiturazko perspektiba horretan behintzat konpensazio eta diru laguntza zuzenak egon beharko direla hiritarrok aurre egiteko epe laburreko gorakada honi. Iker Casanova, EH Bilduko legebiltzarkidea, mila esker gaurkoan Hamaika telebistan egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian ekingo diogu solazaldiari, gaurkoan gurekin izango ditugu Izar Castillo eta Joserra Becerra. Orain arte. Aupa, Aupa! Kaixo atxote! Arratsaldeon bai. Tú, Ray, no sé qué me pasa, tío. Estoy inquieto. Hostia, Charrito, no puedes parar. Orida, Chuti, estoy intranquilo. ¡Somos los hombres tranquilos! ¡En sociedad! ¡Ganamos, gozamos! Bueno, Raimundo Canastero taldea lehenbetzi esan beharra dago lagun talde bat gehala. Batez ere, eta, orain dela urte bat eskas sortu zen proiektu txiki eta... lagun artekoa, ez? Oso polit bat. Ni pasaren udan ateatzen nintzen beti gitarrakin, asteburutan, eguraldi ona izan ez geho, ateatzen nintzen gitarrakin kalera. Eta Mikel Zalduendo, Lizarrako mutil batek, lagun batek, proposatu zian ea joan nuen gaztetxeko urte horrenen, Sugarra gaztetxeko Lizarrako urte horrenen. Ekainan egiten dela. Hoi da, ekainako 25. Taldea sortu baino lehen, proposatu zian, eta esan nion, itxoin, igual ni bakarrik joko dut pertsona gehiagokin eta lagun batzukin. Eta Inigo Camposi eta beste 3-4 laguni proposatu nien, eta hola, aste bat ensaiau atope. Los Llanosetan, Lizarrako Los Llanosetan saiatzen zenuten, egia. Hasieran bertsioak zian danak. Eta jendiai gustatu zitzaion, eta hauek hasi zien proiektua aurrera eramaten, eta ongi ez, esan zakegu. De puta madre, bai. Hoi da, bai. Iraia parte nola, justo finka hontan,
Bai, etorri ginen finka honetara, pixkat, asteburu intentsibo, ez dakit nola esan, baina bat egiteko, ez? Danok etorri ginen hemen, tienda kampainekin taula, nahiko, gitano, guapo, eta hemen txeban genuen lehenengo laukantak, eta kriston asteburua pasa genuen, eta oso finka berezia eta oso gustora sentitzen gara. Taldearen osaerari erreparatuz, pixkat bi etapatan pixkat sailkatuko nuke. Lehenengo etapa izan zen aurrenekua, hasi ginala... Gaztetxeko urte hurrenean jo zen jo ginenak. Gero ja pixkat aurreago etorri zen Vitorino, ez da estrella, indudablemente. Eta gero ja aurreago Julen, Arbizuk, zautzen du jende desente Iruñako Sarasatekat musikari onak. Azkenian guk nahi duguna da Raimundo alik eta urrunen eraman, ez? Orduan, hori, Julenen laguntzarekin lortu ditugu hiru. Metalak sartu, eta trompeta, eta tromboia, eta piano bat, eta ematen dio gorputz pila, ematen dio bandari. Hauek hasi zian eta kriston aldaketa nabaritu genion. Orain daukan soinua, Bai, dauka gorputza handia bat, eta hasi geha pixkat estilo diferentea jotzen, eta nabaritzen da aldaketa. Eta jende horrek dakarrena ere da, hori egin aldituzula gauza pila. Kalitatea. Hori da, azkenean gu kalekoak gara, baina ez dugu musika ikasi. Baina esentzia, Esentzia bai, hori hemen daukagu beti. Bai, baina hori, Julenek esaten die, hau, pin, eta... Mozart bezala, hori da. Eta listo. Hori da. Gure musika estiloa, hasieran hasi ginen rumbakin gehien bat, rumba jotzen, baina hain jotze dugu... Denetari. Pixkat rock and rolla, pixkat kumbia, jode gure, kumbia, azkenengo abestia, hori menudo kolokon ere, da salsera pixkat kumbia bat, bai, hori da, bai. Eta pixkat estilo guztiak, baina gure estiloa, gure estiloa zera garrapatero, ez da egit, dana, atzatzen dana, ez? Hori da. Hace un frío del copón, chaquetica y pantalón para abrigar. Pena, no sirvió de nada. Diskari buruzko gai hontan, gauza da betiko moduen dirua. Nire intentzioa aurretik zen, nik esan nien, nahiago dut ekipat hori gutxi izan eta gutxi erosi, eta diska fisiko bat ateratzen, nahi egiten zian ilusio pila, hori diska bat izatea eta nire diska, sabes? Baina, pentsatu enun, gaur egungo internet eta mundu elektroniko hontan oso erraxa zala jendea iristeko, grabatu, ustea dirua nahiko ongi grabatzen, eta gero, atera hori egin duen moduan, YouTubera batzuk bideoklipakin, eta beste batzuk, bakarra ez, Benjamin ez, Kamineros, eta Spotifyen eta hori, eta nahiko merke edo ekonomikoa den modu bat aurkitu dugu, eta orduan, hemendik aurrean nire asmoa egia esan, eta nahiko buru gogorra naiz egia esan. Eta nire asmoa da egunen baten ateatzea diska fisiko bat. Buscando el aire, fuera la pecera, pitando camino a mi manera. Orain udaz disfrutatu, baina tope, nik esango nuke. Zuzenekoaz disfrutatu da gure intentzia gaur egun, abestiak kantak sortzen segitu, a tope, hortako beti da garaia eta betia berandu, esaten den modun, pixkat. Hortaz disfrutatzea egunerokoaz, etorriko dien kontzertuaz, hasi berga kriston gogaitut lehenengo kontzertua emateko bandakin, Berriozarren, Akeinak 18, publi. Eta
Eta hori, disfrutatzea eta aurrera jotea. Uda polita nik uste izanen dela. Dauden kontzertuei begira gero... Zurekin beti apolita. Bai, aterako dian kontzertuak joango gara esaten ta, baina... Bai. Uda polita izanen da, baiet. Bai, itxo! Eskerrik asko, Txuti. Zuri, haupai, Txuti. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Eta egunero legez solasaldiari ekingo diogu eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Iza Castillo, eguerdion. Eguerdion. Eta Joserra Becerra, ongi etorri. Kaixo, Leire. Bueno, eguneko arreta puntu nagusinetako bat Ameriketako estatu batuetan da, izan ere beste tiroketa bat gertatu da, kasu honetan eskola batean, 18 urteko gazte batek 19 ume eta 2 irakaslei dituelako Texasen bertan, baina badakigu behin eta berriro errepikatzen diren gertakariak direla, gogoratu duela 2 aste tiroketa arrazista bat izan zela supermerkatu batean ere, eta dagoeneko 2022 urtean 200 tiroketa baino gehiago izan direla estatu batuetan. Ez dakitzen olako irakurketa egiten duzuen horrelako gertakari ez behin eta berriro ez, gertatzen direnei buruz. Joe Bidenek ere hitz hartu du, aipatu du armen lobiari etena egin bazaiola, baina ez dakit zein olako fokua bertan jarri du, baina sakoneko arazoa ere egon badago ez. Bai, kontua da nork egingo du eten lobby horri, ze Obamak gauza bera esan zuen orain dela 10 urte eta egoera modu berean jarraitzen du, ezta? 8 milioi arma saltzen dira urtero munduan zehar eta asko eta asko han estatu batuetan egiten dira. Orduan, oso merkatua, oso negozio onuragarria da batzuentzat eta zaila izango da herri horretan hori geldiarazteko. Bueno, nik uste dut alde batetik ez bakarrik estatu batuak dela munduko igorle gehienak, edo handiena, ikusi dugu adibidez Ukrainiako momentuan zelan egin duten lehenengo irakurketa izan da bidaltzea armak. Orduan, klaro, eskubide hori gainera dago konstituzio aldetik babestuta. Claro, hori aldatzeko, aldatu behar dozu, kongresuaren bitartez, konstituzioa. Nor dago prest jartzeko adibidez lobby hori guztiak bere kontra, azken finean bebai, beste aldetik finantziatu egiten dituzte kanpaina presidenzialak ez da. Zer gertatzen da honekin, gainera, dago hor polarizazio bat estatu batuetako gizartean, non ikusten da, bebai zelan begiratzen da erasotzailearen kolorea eta horren arabera egiten da irakurketa bat, non zuria baldin bada arazo mentalak dituen, baina orduan baltza edo arabiar jatorria baldin badauka, terroristak direla. Ikusi dugu, hainbat jende famatua esaten, gogoratzen naz, Charlton Hestonek zelan bere momentuan hartu zuela rifle bat esaten, kendu beharko zitzaiotela hori eskutik, ez? Orduan, claro, alde batetik ikusten da oso puritanoa dan gizarte baten bizi dela estatu batuar gehiengoek, alde batetik, baina gertatzen dena da, bebai, inori ez jakola alako gauzak, negarra egiten dabe, ungigarritasun bat, baina gero, hasten danean hori planteatzen regularizazio bat egiteko, zelan kenduko eskuzue gure eskubideak, gure buruak defendatzeko.
Horrek zer dakartza? Bueno, zer dakar, azken finean, segurtasun eza baten bizidan hainbat biztanleriak lortu ahal izatea zera arma bat. Ze azken finean, ez ikusten duguna bakarrik telebistetan, supermerkatuetan saltzen dira armak. Esnea erosten nahi dozun moduan zoaz horra, eta dekozu hainbat eta hainbat modelo, hainbat eta hainbat prezio, eta klaro, hori legalna dana. Baina gero, klaro, murgilduta dagoen ekonomi horretan bebai, armen salmenta da brutala. Eta lortu deike, hori txikle batzuk erosten dozu zan moduan, orduan. Eta oso garrantzitsua da, zuk esan duzuna, gizartearen polarizazioa. Ez da bakarrik lobiaren kontua, edo ez da bakarrik politikarien kontua, da gizartearen kontua, eta euren kulturan sartuta dago, ez bakarrik konstituzioan, baizik eta kulturan sartuta dago, eta gainera, segurtasun ezagatik gero eta arma gehiago daude, eta gero eta arma gehiago egoteagatik segurtasun eza badator, orduan, zirkulu horretatik irtetzeko nik ez dute bide errezik aurkitzen edo topatzen. Bakarrik guk geure ikuspuntutik ikustea ze ondo bizi garen hemen armarik gabe, eta hori da ikasi behar duguna. Arrazo bateko horrekin bebai, ze badago bebai eskuin muturreko hainbatek eskatzen nahi dutela petikomiten, baina dago horre, saiatzen bultzatzen, bebai armak legalak izateko ez bakarrik hori estatuko indarren lanetan dabiltzenkoentzat, baizik eta guztiontzako, eta da, alde batetik, nor pasatzen ditu eta ikusi ditugu gero hainbat poliziak erabili dituela adibidez bere armak lanetik kanpo, non daude psikologikoki pasatu behar diren test horiek eta zenolako test sakonak esango geunket diren, hori alde batetik, ze ikusi ditugu nola hainbat poliziak izan dituztela adibidez baja, laboralak, estresagaitik eta bar, baina ez dut zieken du adibidez armaren erabilaren zera. Orduan dinozu, hemen arazo bat dakogu, gu estatu mailan ondino ez dugu ikusten, eta ikusten dugu nola adibidez Latinoamerikatik piloa jende ies egiten dutela violentzia hoiengatik eta askok esaten dute, zuk esan duzun moduan, zeinen ondo bizi garen hemen, gero bebai dago azten da bebai polarizazio hori non esaten dute datozela eta orduan egiten dituztela bandak eta orduan beldurra izan behar dugula eta dana lotuta violentziarekin. Baina, klaro, gero niri bebai hausnarketa egitearren zelan ume bat, 18 urteko ume bat, deko lotzeko arma bat, eta gustatuko litzaiake jakitea, ez dut ondo irakurri, baina ia bideojokuen kontsumitzai amorratua zenik. Ze, klaro, gero bebai, violentzia bizi egiten dugu edonon. Telebistan, ez dago kontrolpean adibidez bideojokuen aferak ze ikusten dugu, pertsonak hiltzea eta pertsona horiek adibidez arraza zuria ez dan beste bat izatea edo emakume bat izatea edo txiro bat, diskriminazioa edo vulnerazio prozesuan dauzen nahin bat hiltzearren puntu gehiago jasotzen dituzula. Edo orduan hori bai niri hausnarketa ekartzen dit burure. Violentziaren kultura eta tiroketa hauen atzean egon daitekenari buruz ere galdetu diogu Asier Blasi, EHUko politika zientziako zuzendariari, eta hauxe da egin duen azterketa. Egia da armen lobia oso importantea dela, eta beti dagoela ere Amerikako Estatu Batuetako gizartean eztabaida hori armen erregulazioaren inguruan, ez da? Baina ez da hori bakarrik, nolabait ere Amerikako Estatu Batuak oso gizarte violentoa da ekonomia arloan, oso gizarte violentoa da arlo sozialean, ikuste baino ez dago munduan preso gehien dituen herrialdea dela, eta adibidez beltzen kasuan gizonezkoen artean bitik bat gartzelatik pasatzen da bere bizitza osoan zehar,
eta gero osasun arloan badakigu osasun publikorik eraginkorrik ez dagoela, eta alde horretatik ere azken aste hauetan entzuten ari gara dagoen arazoa esne formularekin, ez da, ume txikientzako esnearekin, eta nola hor gabezia handiak sortzen ari dira, hau da, joaten baldin bara lotzen Amerikako Estatu Batuetako gizartean topatu ditzazkegun agertoki violentok asko dira, violentzia normalizatuta dago, eta violentzia horren esangura muturrekoena da, maiz gertatzen diren tiroketa hauek. Askotan, gure hedabideetara iristen direnean, izaten da, horrelako tiroketek jende asko hildutelako edo hiriburuetan gertatzen delako, baina hiriburuetatik kanpo, zuk aipatu bezalaxe, orain arte 200 tiroketa egon dira urte hasi denetik, eta tristea bada ere, nik uste hor eginoketa da jendarte horretan dagoen arazo strukturala violentzia hori dagokionean. Horixe analizia, errotuta dagoela violentziaren nahi hori edo kultura hori, eta noski, bat eginda, armen produkzio, finantziazio eta lobby guzti horrekin, esplosiboa da erantzuna. Eta pentsatu behar dugu, astero, 400 pertsona hiltzen dira armengatik Estatu Batuetan, 400. Hau da, iazkoa, baino, 20 aldiz, astero. Baina, banan, ez da konturatzen, baina egia da, oro har hartuta, gizarte violentoa da. Niri deigarria egiten zait, eta beti moduan, bere rasero bikoitza hori, non akaso Estatu Batuak ez dira armen lobby bat, ze ikusten dugu, konflikto, munduan zehar orain dago fokoa jarrita, bakarrik Ukranian. Baina badekogu 40 piku konfliktu gehiago lotuta. Zenbatetan ez dago Estatu Batuek? Zenbatetan. Zero. Guztietan alde batetik edo bestetik eurak sartun da dabe. Bai ekonomikoki interesak dauzelako, bai bidaltzen dituelako bere kontuz edo bere kabuz doia esan hainbat mercenarioak, gero bestaldetik edo datorrela eta otanen edo sartzen direlako eta sartzen dutelako pilo bat diru. Orduan, zelan geldiarazi euren bai oso ondo dago ataratzea eta esatea lobinen kontra joango garela, baina ez dute egiten analizi sakona, non eurak, enpresa bat dira. Eta armak dira, bere produktu esportatzen duten gehiengoek, adibidez. Eta NATOren buru ere direla, esan daiteke. Horrekin lotuta, azken egunetako albistea Suedia eta Finlandia NATOn sartzeko ahaleginean ari direla. Eztabaida politikoa egin dute eta, esan dute, NATOn sartu nahi dutela, kanpo politika aldatu nahi dutela eta urte luzetan zehar neutraltasun horrekin apurtuko dutela, Ukrainako gerra abiapuntutzat hartuta. Nola hartu duzu zuek erabakia, nola ikusten duzue, nola aldatu daiteke munduko egoera? Ukrainian gertatutakoa ikusita, nik logiko, kakotzen artean ikusten dut, ze beldur daude. Eta beldurra da NATOren elikagaia eta arma edo gastu militarraren eragilea. Orduan, Ukrainian gertatutakoa ikusita gero, pentsatu dute, nork defendatuko gaitu, NATO. Eta horretarako dago pres NATO, ez da? Hori da arazoa. Defendatzeko bakarrik izango balitz prestatuta dauzela, ze badakigu NATOk herrialde baten sartzen danean, eta bere kaskurdinak eta guztia, segertatzen da batez ere emakumeekin, segertatzen da umeekaz, zergaitik daude batean pilo bat bortzak eta orduan, ni ez nago NATOren alde, pentsatzen dut dirala euren interesak babesteko ejertzitoa, gero zenolako ondorioak dauden edo ekartzen duten gudek ikusten ari gara adibidez inguru giroan,
zelan zuntzitu egiten da eta ekosistemak apurtu egiten dira eta zenolako kontaminazioa adibidez dakar hainbat metal astunak erabiltzen direnlako, armek ez bakarrik, baizik eta munizioa edo erabiltzen diren hainbat garraioen inguru. Ikusten ari gara, non potentzia mundialak diren herrialde horretan, barneko produktuaren 2%, ematen jakola gerrari, gerra egiteari, ejerzitoari, berbaiten ari dugu, ez dakizen bat, tropecientos euro milioietan, eta ni flipatzen dut, ematen du ez, da gizartearen islada, azken finean. Gaude berbaiten violentziaren inguruan, baina da dana violentzia estremora bidalita, eta ematen du ez dela inorre kapaza jesartzeko eta negoziazio bat egiteko, egiten dutela pantomima hutsa da, jesartzea alako mai kilometriko baten esaten, nik nahi dut hau eta zuk ematen ez doztezun bitartean, ni jarraituko zure biztanleria hiltzen, gero egiten da, ni ez dakizuek, baina nik uste dut askotan, edo neure burua ikusten dut, esango neuke amets gaizto baten bitarte, eta dator, eta dana da garbiketa, eta orain adibidez Eurovisionek eltatu danarekin esaten dut zutela ez egoela politikarekin lotuta eta batean dana surrealismo moduan, eta dirua sartzen, eta gehiago, eta armak botatzen, eta inork ez du sartzen, eta, zelan egin punitibismoaren bitartez, eta interbentzio militar baten bitartez, baina bestela, besteak esaten du, emango etzat botoiari eta akabo. Baina ez zube bai borten bera botako duzu Errusia. Bai, oso esanguratsua, esan duzun datu hori, barne produktu gordinaren 2%, gastu militarra handitu dela, biderkatu dela oro har Ukrainako gerraren ondotik, hori ze dela postua, NATO ere ikusten ari gara indartzen ari dela, beraz hori da, oro har hartzen ari diren bidea. Bai, lehen aipatu dugu, Estatu Batuetan zer bultzatzen du armen erosketa? Segurtasun eza. Horrek dakarrena da beldurra, arlo geoestrategikoan gauza antzekoa da, ni ez nago NATOren alde, noski, baina ulertzen dut oso adituak dira joku geoestrategiko horretara jokatzera txinatarrek egiten duten moduan, eta nire ustez Errusiak gauza bera egin nahi zuen, baina justu Putinen izaeragatik edo ez dakit zergatik egin duen mugimendua, mugimendu txarra izan da partida horretan eta justu kontrakoa izan da lortu duena. Baina ni ez nago NATOren alde, ni pentsatzen dut Suedia eta Finlandia eta Europar herri guztiek badutela bere burua defendatzeko eskubidea, baina Estatu Batuak alboratuta, eta ez horiekin batera, azken finean egiten duguna da, Estatu Batuek egin nahi dutena. Bere asmoa eta bere helburuak betetzen ditugu, eta hori da egin behar ez duguna. Ikusten da, eta historian zehar ikusi dugu, Europa dela Estatu Batuen zerbitzaria, eta eurak esaten badabe, hau lan egin behar dela, azken finean Europar ematen du ez duela bere gobernuak, ez bakarrik Europa maila, baizik eta barnekoak, baina egiten dute superpotentzia dalako. Igual urte batzuetan batzuk pasata egingo dabe Txinak nahi duena, ikusiko dugu, porque geopolitikari dagokionez, ikusten ari gara ze posizioa hartzen duen Txinak, eta zenolako etorkizuna egongo dan. Azken finean, erosten ari dutelako batez ere Afrika eta Latinoamerika guztia. Aldaketak etorriko direla, modu batetik ala bestetik adi jarraituko dugu horri. Baina gurera itzuliko gara, momentu batez, ekonomia gaiei heltzeko izan ere atzokoan adegik ohartarazpen bat egin zuen, Gipuzkoako patronarak zioen errentagarritasuna galtzen ari direla Gipuzkoako enpresak, kezkatuta daudela, diote enplegu arriskuan egon daitekela, datozen urtetan lan esku
lekua faltako dela. Nola ikusten duzu horrelako adierazpenak eta ohartarazpenak, ez? Esan ez, oso kezkatuta daudela egoeragatik, presioen igoeragatik, lehen gaien hornidura faltagatik, ez? Baina era berean, langileek eskatzen duten minimo horri muzin egitea, ez? Soldatan igoera adibidez. A ber, nire ikuspuntua da, argi dago egoera ez dela arrasa. Baina banandu behar dira arrazoi kojunturalak eta estrukturalak. Eta nik pentsatzen dut adegik dena lotzen duela. Arazo kojunturalak denok dakigu gudatik ere datorkigula energiaren presioa eta presio guztien igoera. Eta hori, arazo bat da ez bakarrik enpresentzat, baizik eta enpresa horien langileentzat. Eta hori oso zaila da konpontzeko. Kojunturala ez bada eta estrukturala bihurtzen bada, ikusiko dugu nola konpontzen dugun. Eta egia da akordioetara iritsi behar dela. Baina akordioak egiteko ez bakarrik alde bat, bi aldeak jarri behar dira adostasunean, hitz egin behar dute eta hitzarmenak sinatu behar dituztela. Bestela ez da posible. Bueno, ikusi gendun bere momentuan zelan, Euskadi mailan, ikusi dugu beti nola bigarren sektorea eta industria oso potentzia handia izan duen, bai apostua izan zala aurretiko gobernuetan, eta apunte moduan nire gustatuko litzaidake eta hau botatzen dute zergaitik galtzen ari da, adibidez, eraikuntza industrialak, adibidez, gobernuek usten ari dute eta udaleek usten ari dute suntsitzea. Hori, como apunte, porque etorri zait burura, pasaren urtean egindako ibaitik, Nerbioi egindako paseo baten ondorioz, eta ikusi gendun, zelan maltratatu egiten da, gure industria eta gure ekonomia garatu duen hainbat eraikuntza eta hainbat lokala. Alde batetik hori etorri zait, baina beti agozan esaten zen nolako irteera duina emango dutzegun, hainbat lanpostu suntziketa egon dirala, bai egia da, 5 urte jarraitzen, 5 urteetan ez dutela hitzarmenik izan, borrokatu dute sindikatuek jesartzeko, ez dute egiten, hainbat langile grebetan egon arren, ez dute lortu hitzarmen horiek aldatzea eta garatzea eta eguneratzea, baina gertatzen ari dena bai da, zela diru publikoarekin eraikitako edo mantendutako hainbat enpresa ateratzen ari dira Euskaditik. Baina diru hori, gurea dana, ez da, esango neuke, ez da inbertitzen berriro gure gizartean, baizik eta deslokalizatu egiten dira enpresa horiek, baina gure diruarekin. Eta ni galdetzen diote Eusko Jaurlaritzari, zergaitik hau onartu egiten dute. Zer nolako interes ekonomikoak daukate eurak behar bada individualki hori holan izateko eta hala ere diru publikoa ez eskatzeko. Ez da posible motea pilo bat Gamesa, Euskaltel, ez dakit nori, besteari, ez dakit zenbat milioi emotea gure zergetatik, eta gero enpresa horiek hartzea eta kanporatzea Euskaditik. Eta ez egotea erregularizazio edo dekretu edo legea, non esaten barkatu. Diru hau jasoin behar dozu eta zuk ez badozu hornitzen gure langileak edo Euskadiko langileak, zergaitik jasoko dozu diru hori, edo zergaitik ez dozu bueltatuko adibidez diru hori. Baina jarraitzen dugu, itxoeroten. Kasu batzuetan itzultzen dute dirua. Diru laguntzak baldin badira edo itzultzen dituzte. Oso erraza da haientzat hori ordaintzea eta gero enpresa beste leku batera eramatea. Noiz ez dute itzultzen? Diru publikoarekin, adibidez Euskaltelen kasuan, Euskaltel enpresa publikoa zen, diru publikoarekin osatua eta garatua. Eta gero hori privatizatzen da, eta kasu horretan, arrazoia duzu, ez dugula ikusiko geure dirua nora joango den, baina seguru poltsiko pribatuetara fijo.
Eta kasu horietan ikusten dugu nola euskal industria edo euskal enpresak ez dira bere bide propioa egiteko kapazak, baizik eta globalizazioagatik globalizazioak eragina handia eta zuzena dauka bere bilakaeran, eta globalizazioaren esku gaude fijo. Orduan, geure politika industrial propio egiteko aukera badugu, oso zaila da. Eta jarraitzen badugu multinazionalen eskuetatik, are zailagoa izango da. Haientzat, enpresak errotzea hori ez da existitzen. Ezin da multinazional bat errotu. Da bakarrik bere interesak, jarraitzen ditu bere interesak. Ez interes orokorrak, ez da? Zaila dela esaten duzu, zuk ordea borondate faltari egozten diozu, ez dakit hemen ideia kontra jarriak, ez, nadira? No, nik uste dut, nik ez dut uste kontra esanik da, bai egia da, bolondrez eza egon aldala, baina egia da, munduko egoerak eragina egiten dutela presioetan eta orduan industriak bai hartu behar dute bere erabakiak saiatzeko gauzak aurrera eroaten eta langileen etekinetan ahalik eta inpaktu gutxien izatea, baina bai langileak mantentzea, baina badauz enpresa pilo batek, berdin jakiela jendea uzten badaue langabezian. Eta hori ikusi, Tubacexen adibidez ikusi gendun. Borroka baten ostean, ia 200 piko egun, epaiketen ostean, orduan bai, epaile batek esaten doztelako, buelta hoin behar direla lanera, orduan bai, ataratzen da dirua nondik. Aurretik ez bazegoen, epaile batek esan aldotzu, baina dirua ez da sortzen edo nondik. Orduan, horren inguruan, zelan jarri, porque pasaren astean bebai ikusi gendun, eta bebai ikusi dugu estatu mailan larrituta dauzela 1.000 pertsona faltako direla lanpostuetantzako. Badago erregularizazio bat egiteko momentua, egun behar bada, ordaindu gehiago, hainbat... Azkena oso azkar, bai, 20 segundu. Nik ere ikusten dut osagarri direla geure iritziak. Enpresen gora beretan, beheretan globalizazioa bere eragina dauka, baina gora doazenean borondatea izan behar da lanpostu duinak eukitzeko eta lan baldintza duinak eukitzeko, eta hor dago borondate falta. Hemen, beraz, utziko dugu gorko hausnarke eta eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik, Izer Castillo eta Joserra Becerra, plazer bat beti bezala, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik ondizan. Eta gaurkoan ere beste bi artista gonbidatu dauzkagu, Jone Amezaga del Frago eta Koldo Soret Berregi. Aurrentzako sortu genuen emanaldi bat, pandemia 2019an estrenatu zen, oso